Ongi etorri txorien esasoi honean saiora azken txampan gauden, une honetara arratsaldeon zigor. Arratsaldeon. Gora bihotzak. Gora. Bueno, gaurko errezetea besteak beste ratatouille eder bat izango da. Barazki eta burrata koro bat ingo du, baina ratatouille pelikulako formarekin. Beraz, koloretsua, zaporetsua, denetatik izango du. Oso, no? Bai? Bikain. Errezeta honen... Begietatik sartzen dien horietakoa. Bai, eta hotik. Hautik, seguru. Begietatik ikusiko ze polita datzen da. Hori da. Segi. Bai, errezeta honetarako osagaiak lehenengo eta behin barazki batzu behar ditu, horretarako kuiatxoa ditu, bi koloretakoak egia esan merkatun aurkitu ditzakegu lasai aski, beste alde batetik honako alberginia edo berenjena, tomatea eta piper batzuk. Egie da, ratatouille originala berez pisto moduko bat dela, ez dela olako koro formakoa eta agian piperra ez da damala. Baizik eta, bueno, bestelako barazkitxoik eta listo. Ordun, alde batetik hori, barazkiei dagokionez eta gero burrata esan deunez, alde batetik daukegu burrata, hemen olako, ez dakit, zimur, hola poltsatxo bat ematen du, zimurtxo batzu ditu eta poltsatxo bat ematen du, hori da burrata. Eta beste aldetik daukegu hemen mozzarella gehitzeko. Tomate saltsa bat oinarrian jartzeko ikusiko duzu zein momentutan erantziko diogun azken finean honako koroa montatzen nahi garen horretan ez ikintzeko eskuak eta egin erraxa izateko. Eta gero, bueno, Proventza ingurura eta Italia inguru hortara joateko usain belar batzuk aukeran albaka. Piper beltza, beste gatzapur bat egosketan gehituko dioguna, ez lehenengo momentun baizik eta erdian, egosketaren erdian. Eta gero super olio ona, urzante kalitate goreneko eta aparteko hautaketako olioa, 0 kilometrokoa eta nafarra. Euneko nafar olibekin ekoitzitako kupaix paregabea da, kupaixa azken finean olako nahasketa bada, eta honen ezaugarri nagusiena usain eta zapore orekatu bezain berezia izatea da. Sekretua, hemen, oihartzun handiz. 0 kilometro nafar olibak berdin kalitate gorena. Hoixa, bestik ez dau. Eta hori esaten du Jaionen Marizkurrena bertan egozana eta gainera aurrez aurre ikusteko aukera izan zen. Eta nire nafarra naiz euneko eunen, Hori da. Hemen txen. Txaka. Bale, ura zertako da, Jaio? Oain ikusiko zo? Bale, ikusiko. Bai? Venga, bota bartxua. Bueno, lehenengo eta behin, honako barazki hauek labanarekin moztu ditzakezue edo bestela mandolina batekin. Orduan ikusiko duzue nola joango gean guzti hauek atontzen, bai laminatan xaflatan, baino baita luzeran ere. Baino, errezetakin hasi baino lehen ere, aipatu behar zigor, kostaldean izan dela Lonja Manuela bisitatzen, eta saio honen bigarren atalean beste errezeta bat egingo deula, eta hortarako itsaso aldera joango gala. Baina guain, honekin. Horre 0 kilometro, bertako. Bertakoa, eta gaina berritzaia. Orduan, lehenengo eta behin kuiatxo koloretako hartuko deu, eta xerratan moztuko du. Beste kolore honetakoa ere berdearekin berdin, bai? 2-3 beharko dituzue. Eta bat, koro forma mateko gero burrata inguratzeko, interesatzen zaiguna da luzeeran moztea. Hori alde batetik, alberginia laminatan moztu eta uretan jarriko du. Hemen da ure eta gatza. Hori da mingoestasun hori kentzeko eta gero aterako du, sukaldeko paperan gainera, eta hori bai, tomatea alba da labanarekin moztu. Zenen eta olako aparatuetan moztu dateke, baina batzuetan, hautsi egiten da. Olako aparatu mandolina hauei dagokionez, babesa eta babesa. Beraz, etxan zehozerekin lagundu edo sardeska batekin edo, ez baldin baduzue honelako, ez dakit nola esan, marruskatzaile, ez dakit hola errexen, kontuz, trapu ere. Bakizu zeren bilei nahi zen ere? Nola izaten die harakinek eta... Eguante metaliko ditakoa. Baina ez eta aurkitzu, baina tira. Bueno, esan dakoa ni nerera noa, bai? Bai, mandolinak eta egia da, eta gehien bat konfidantza hartzen duzunean. Segia esan, hasieran, olako gailu bat hartzen duzunean, poliki biltzen zara, eta, bueno, beti babes erabili, baina, nik ikusi izan du, sukaldetan da, agian, beti presakata korrika, konfidantza hartzen duzu, eta, atzamar busketa bat emateko... Aberia latza, bai, eta gaina zehun ze tamainatan moztu behar duz, ze fin moztu behar duzu, aragia hoxera emango zu, baina kasu honetan, hemen, pusketa eramango genuke, eta hori ez zaigu interesatzen, egin behar duguna da,
errezeta barazki jale bat aldala, ez dela izan. Eta sustoik ez, eta kontuz, eta batzutan ere gertatu izan da, etxean bakarrik egotea aberi batin, eta, bueno, agian zora biatu eta kontuz, hobe aurretik kontu kateatzea. Bai, hori hostelaritza eskolan hasi ginenean, lehenengo urtean zenbat eta zenbat jente mariatzen zen, labanakin hor hasi ginen ikasten da, odolain da, beti erortzen zen norbait. Eta, hori, bitxia da, jendia odola ikusita, bueno. Baina, bueno, guazen gaurkora, Ratatouillea, eta Ratatouillea 2007an, hor, marrazki bizidun batzuk, o pelikula bat atera zen, sagutxo batena, arratoi batena, oso polita eta interesgarria, eta nik uste dut errezeta hortik aurrera intzala famatua, gaur Jaionek ingo duen berzio hori, polita, oso elegantea. Baina berez, Jaionek esan duena, Ratatouillea, gure pisto bat izango zen, barazki ezberdinak, laukitxota moztuta, eta gero erregozita. Nok egin zuen famatu? Michel Gerard, sukaldari handiak, nik suerte izan nuen berarekin 3-4 hilabete lan egiteko Frantzian, eta bera izan zen, sukaldaritza modernoan eta hor hasi zenetako bat, eta berak zein zuen, herri xumean betiko errezeta bat hartu, eta buelta bat eman zion, da gu gaur egun ezagutzen dugun plater politxo hori egin, non kolore ezberdina, borobila montatuta eta holan pastel itxura, holan zagartarta baten itxura holan jarrita, txukun eta polit, begietatik sartzen den, begietatik sartu ez ezik, ahotik ere ederki sartzen dena. Eta berak eman zion ikutu hori, baina ezaguna, pelikula batik izan zen, zen ikustu jende askok, ordura arte Ratatouillea Frantzian eta ezaguna izan da, baina adibidez ez nuen ezagutzen. Ez zen ezagutzen, pelikulatik. Bai, eta pelikula egizan unkigarria da politia. Pelikula politia da, ez duzuen ezagutzen, hau da arratoi bat, kriston, batez ere, bere usaimena baliatuta, gai da, nasketa ezberdinak egiteko, eta, jaki zoragarriak egiteko, eta horra gartzen da, sukaldari gazte bat, sukaldaria, ni bezalago kalamidade bat izango da. Eta, ikusten du arratoi honek badaukala doai berezi bat, berak esaten diola zer gehitu, ero zer nasketa egin, eta hortik, plater zoragarriak, da orduan, beraien elkarlana egiten dute, arratoia bere txapelan azpian jartzen da, eta hietatik tiraka eta holan, erakusten dio nola prestatu gauzak, eta, nola goi mailako sukaldari, bilakatzen duen, ero hori. Hortik dijoa pelikula, berez hori oso politia da, eta, imaginetu arratoi bat sukaldia. Pentsa ezina da, baina tira. Hemen gauzak argitzea aldera, ontarako daura. Azken finean, malgutasun hori bilatzeko edo lortzeko. Hortarako ikusi duzuen bezala, honako kuiatxoak luzera osoan moztu ditu, eta 2 minututxoko egosketa emango dugu, beraz, nik hau programatuko ez. 2 minutu, suari. Gero ostengo dituzu Jaione, ero lehortu besterik ez? Lehortu eta, azken finean dena atondu bitarteko denboratxo hori eman besterik ez. Beste zerbait ero getarira jongo gara? Horrati, 2 minutu bestik ez dien beharreztien ontan, dida? Venga, getarian izan naiz, esan bezala, lonja Manuelarekin, eta beira, ze aurkituko duen berda. Gaurkoan Getarira etorri gara, eta Getarin zer dago? Arratoia, Elkano eta Lonja Manuela. Arratsaldeon, Zigor. Arratsaldeon, ze moz? Oso ondo, oso posikan, zuek etorri zaztelako honea. Arrantzalek, beti danek? Bai, gutxi gora bera 20 urte da mazkigu hemen. Barku txiki bat egin nun, arrantzako, tarrekin eta amuakin da ibiltzeko. Eta oindala 4 urte hola ingenun beste itxasontzi bat berria. Bai, beste proiektu batzuk genuzkan eskutartean eta horiek betetzeko. Beti zerbait buruan eta... Bai. Eta gola egiten zu, bai, hori hona da, Manuela. Ona eta txarra. Ona da, porque bizitzan duki berda beti zerbait egiteko, baina txarra da, porque beti sartze gea gehioa, baina bueno. Baina, beti lana eta lana, itxasuak, zorionez lan emati zuen. Bai, asko. Ze saltzen zuen, normalien, ze eskintzen duzu, zer da kasu zuen? Bai, guk lan egiten dugu, gehiena bertako restaurantekin. Eta lan egiten dugu, itxas bajurako arrantza egiten dugu, bertakoa, eguneroko arrantza. Eta artez menor esatean bezala, eta egiten du temporalidad.
Gure fuertia urteabetan zehar lortu dugu izatea olagarrua. Olagarrua da otarrekin egiten dugu, banakako otarrekin, geuk prestatzen ditugu otarrak, gero erakutziko izuen, nola prestatzen ditugun. Eta gero, udazkenan da udaberrian, palangrea jute amutan. Hemen gure gehiena dagona dago, lupila, eta sarrua da gure fuertia. Bi arrai mota horiek. Eta entzun diozue, bi gauza esan ditugu. Geldi iztila egoten, beti gauza berriak asmatzen, eta olagarrua. Bi gauza horiek batuko ditugu, eta zehateatzen da? Olagarru sopa. Baina, getarik, hori Zumaiako ez alda? Bai, Zumaiko olagarru sopa esango du, bestela sarretu ingo izaigu, baina, sopa kostakoa da, hemengo kostakoa. Hori antzinako tradizioa da, lehen olagarrua ezintzan mantendu lehortu bertzan, eta hortikan, sopa bat atea zan, gero proteina betetako plater bat, lanera juteko. Baina, zuenak ez dauka zekusirik hanguakin, eta hobena izango da, bertara barruera jutia, eta hausi izan. Oso ondo, ados. Toki polita, Getariko portua, eta ez zaitezte joan, benetan produktu ikusgarri bat ezautu behar dugu. Lonja Manuela. Bai, hemen nola goaz, Marizkurrena. Dagoeneko, hauek galdarrestatu dituzu, ez? Atera bat eta erakutsi gure ikuslein zelako malgutasuna. Pillo, lagun batzuk, lan uretan sartzea pixkate, dantzeiteko garaian malgutasuna bilatzeko kalterik ez, ikusten, honera daukana da, azkeni jaiun esan, lehen horrela bigunduko baino, ero istutuko baino, apurtu ingo zan, eta honekin lortzen duguna da, malgutasuna. Ez apurtzia gehien bat, eta hori jungo da inguruan, ez? Bai, gero ikusiko duzu, burrata bilduko duna izango da, eta ikusiko duzu zelako itxura. Azkenen lore forma bat izango du zentroan. Beraz, bai. Ez burratataz, bi gauza bakarri. Burrata oso goxua egiten dute, azpen. Burrata azkenean da, kanpokoan mozzarella gazta da, mozzarella bilduta, eta barruan daramana da, gazta krema bat, eta esne gainak egiten dana, eta hori da burrata. Baina mozzarella egiteko erabiltzen den gazta berdina da, baina barrukoa beteta doa krema batekin, gazta krema batekin. Gazta krematxu bat hau saltzen dituzten, horako gazta krema batekin beteta doala. Oso osua. Listo, ikusi duzuen bezala, alde batetik mandolinako lanak bukatuta edo burututa, eta bestetik labanakin tomatea xerratu, labana bada zorrotza izatea, eta bestetik piper morroak ere bai xerratu. Nik uste hauek mandolina gabe ere, hobe labanakin itxan. Esperientziz, hau txikei eta, azken finean gero emaitzat ona emate olare. Eta errezeta biteko ez duzula zeta mandolina erosi behar, labanarekin abilak baldin basarete, beti honekin, beti tamaina berdina. Lau zortziko balio txula, Lau zortziko. Mandolinak askorik ez du balio. Eta erabiltzeko, basukaldian, egiten baduzu arrai batero labean erreta patata batzuk horre txak mosteko, eta gehien bat fin tokatzen da igunean mosten. Agian, tamaina hontan mosteko labanarekin moldatuko ginen, baina nahi izan ezkero fin mostu, hortarako mandolinan nik uste nahi eta nahi eskoa dela. Ni atonketakin noa, eta zu izketa gaiekin. Prozedura, nola ingoz atonketak? Hemen gakoa da koloreak tartekatzea, beraz, alde batetik da. Berenjena bat hartu, kuiatxoa, eta joango ga, esan dezakegu, oinarri bat jartzen eskukin eutxita, eta jungo gea, bueltan ingurue betetzen. Ez diogu tomateri jarri oinarrian oraindik. Behin, dena estu daukegunen, ongi eutxita, inguru guztie tomatea erdin botako deu, eta pixkat hola nastekin nahikoa da. Tomatea botako bagenun azkenen eskuzikindu, labaindu, eta bar. Labea piztuta, zenbater? Oso garrantzitsue. Labea piztuta 210 gradutan goitik eta behetik. Eta gero ikusiko duzue ordu beteko egosketa nola emango diogun, bai? 2 zatitan banatzen baita. Ondo. Nien janarion badioan itzeidea nator, egia da, askotan aipatu izan du. Nik uste, behin baino aipatu izan du zenbat janari, gaur egun zenbat janari botatzen den, ez? Hor badago kalkulo bat, munduan ekoizten den janari guztitik, munduan ekoizten dena osaltzen den janaritik, eren bat bota egiten dala. Ero alperrik galtzen dala.
astakeri bat iruditzen zait. Baina hori lehen munduan. Bai, lehen munduan, lehen munduan. Hori, da bestatzu jangen ezin daude, baina lehen munduan, hori, erosten duguna, ero ekoizten danan janarien, ero etxera ematen dugunan, beti mordo bat bota egiten dala. Eta hortan, ez dakit kontu pixat gehiago izan beharko denuke, nik, ez da, erosketak egiteko garaia. Beti iraungitzetatak, erosi behar badu zerbait iraungitzen dara, beti behiratu egiten du. Jakinda, noiz hartu behar duzun, ez? Arategira ero basoaz, jakin, urrengo 2-3 egunetan, arraine ero aragi hori ero jan egingo duzula. Ez pentsatu, erosiko dudala ez da gizert, da jango dudala datorren astean, ez, zekaldu ingo da. Ero etxean ez da gizema janari euki, eta ez gun eros, nahiz eta pasa arrandegitik eta ikusi lupia bat oso itxura ona daukana, aurrena oskaiukoa jan, eta gero bestea. Eta beti iraungitze datak bebai begiratu, zenbat daude, jogurrak ero erosten juten garenean, behiratu behar dugu, jogur batzuk ero erostelako zen, noiz jan behar ditugun. 2 aste barru jan behar ditugu, behiratu iraungitzen lehenago. Eta, holako kontuak eta nik uste dut behiratu behar direla, eta razioak eta etxean botatzen garenean platerera, zentzuzkoa, bota ez hartu kriston platerka da, eta ezin bukatu ibile. Bukatu behar da dana. Nik hor pekatu itxet, aitortu itxet. Lepo eta gero ezin bukau? Ez, plateran ez baizik eta kozinatzeko garaien, ez da, kita auzoko antzako eta denontzako. Ja, nik hori askota, lapikokoak, eltzekariak eta itxeituanen, beti iten ditut, 2 taperrateatzeko. Bat izosgaiura, beste bat osgaiura, eta 3. Aitxaginarre bai, amari, egia esan, ni berdina, gutxi ez dakit egiten. Hobeto kozinatzen dut, deseen dein da. Izosgailua beti bikotea zen, izosgailua tope daukau. Batera, jonateatzen, gora lasai. Baina, bota ezin ezer, hamburguesa batzuk egin ditugu, nahi gabe 2 soberan daude. Lasai, urren gunean tomata saltza, 2 egunetara. Tomate saltza pixkatekin berotu, eta jazta. Goxo bat, saltza bat izan ezkero. Eta horrela, dena, arroza sobratzen dela, gure etxean, arroza sobratu gutxitan sobratzen da, baina sobratzen denean, mikroin labean gaina berotzean zer xan. Aitu duzue, apuntatu, gogoan hartu, eta zigorrek esana? Amen. Goazen Lonja Manuel Araneri, hau, koro hau, honako lehenengo lerro hau, betetzea besterik etzai falta. Nik ez dakit hau, ez nazun engainatu, olarru sopa probatu beno, ekusin behar genuela, baina nik hemen sobre batzuk ikuste ditut, sopak, osai pila bat, eta hau dut, kontatu duzu, zer daukagu hemen horre, Manola? Hau puzle bada, puzle bat, bai. Kontatu bizka. Beitu, gehitu ditugu, gure olarru sopa tradizionala, errezeta betikoa da, eta olarru lehorra. Baina olarru lehorra hau sekreto da. Ez dugu lehortzen... Ez da, garai batean egiten zan moduan, ez da, holan, kalian egiten zan lau erdi usteldu eta... Ez dugu era horta egin, porque ezagutzen duguna badakigu ze potentzi dakan. Indarra handia duke. Indarra, potentzia. Eta bertakoak gero ezagutzen zu eta bakizu ez, jatea zoze zer dan, baina kaleko bat entzako. Ez du ulertzen. Kanpotar batek edo ez du junda eroso urrutira donostiko batek ez du ulertzen. Sopa hori, naiz da guk nahi ulertzea potentzia gehiago da. Orduan, lehortzen duzu ez zuen modu. Hori da, gure moduan ite du. Lehortze deu, sekreto dala, eta emaitza da, hau, haber ziruditzen zaizun, zeu zain jakan. Ostra, olarrua, nekorak itxaskiak eroan baitu, ez? Hori da, bertako olarrua. Gure utxasontzilean harapatze duen olarrua, bertakoa, gure otartxuekin, eta ite deuna da gure olarrua arrantzatu, eta gero sukaldatu lehortu alde batetik olarrua, eta gero sukaldetze du hemen gure obradore txiki hontan, osagai printzipalakin. Osa, sopako osagai printzipala, berdin-berdina. Hori da, berdina da, tomatia, baratzuia, tipula, oliba olioa, ardotxuri pixka, koñaka, kaiena, gatza, eta pipertxo izerua. Hori dia, hori da nanastu, goxatu, eta gero aparte egiten dugu salda bat, gure olarruakin, marizko saboriakin, hori gehitzen dugu. Osa, olarru freskoarekin indako salda. Hori da, azkeneko tokia. Gero gatza bere puntuan jarri, eta 2-3 orduan, sukalde bajuan, egiten dukuten da. Etxian, garai batean egiten zen, gure amonak egiten zuten berdin-berdin. Igual, bai. Eta gero hori lehortu egiten duzu, ez? Hori da, gero egiten du deshidratatu. Lehortu, ura danak endu, eta gelditzen da, hau da emaitza.
Baina horrela imposible. Orduan, trituradora batetik pasatze dugu, eta hau bihurtze dugu. Hau izango litzake. Hemen barruan, hau daukagu. Hori da, osagaia bedanak, batuta. Olagarro sopa, deshidratatu, hau txar. Eta txian zein behar du orduan. Sobri hartu, ureztatu. Urakin nasi. Hori da, eta 10 minutu zu bajuan jarri, pixkat ligatzen jutean bezala, 10-12 minutu, prest, sopa. Eta sukaldari guzti lanak endu? Hori da. Oso ondo. Ideia bikain. Bida, txunditu nahi, zen ikusten nuen olarru sopa zela, olarrua lehortuta eta gero ure eta gutxi gehiago, baina osagaioikola ikusita... Da, arrain sopa bat. Landutakoa. Arrain sopa bat, baina olagarroa erabiltzen dena, baina beraien sekretu da, beraien lehortzen dutela olagarro hori, beste modu batean, eta ez da horren. Bueno, zaporean ez nuen zer zaten. Gero ikusiko duzu ez. Eta aztatu ere, egiten du. Baina, emaitza... Hortxe da, eta eskura. Taka. Gure koroa edo lehenengo hilara osatuta dago eta ikusiko duzuen bezala pelikulako Ratatouille horren koloreak bertan daramatza, berdea, morea, gorria eta bar. Eta nahiko estu, lotu deu, mantendu deu. Momentu honetan tomatea gehituko diogu esan bezala erdira. Eta pixkat astinduko deu zirriku, azpiko zirriku hoietara pasatzeko. Hau etxen emaginen, Ja, baina, zelo izan, disimulatu inberdata. Beraz, esan dakoa, buelta batzuk eman eta orain hemengo zentroa burrata gazta izango denez, ingo genukena da erdian jarri eta jarraian honako kuiatxoarekin inguratu. Baina zer gertatzen zaigun, labainkor ere geldituko zaigula tomate gainen eta gainera esan genezake altuera hori galduko dula ez delako iritsiko. Orduan, trikimailua. 3 bat kalabazin hartu, erdian finkatu eta oan bai gure burrata poliki gainen jarriko du. Iapa, txintxo. Gatzean onduko du inguruko guzti eta guain joango ga, esan bezala lore forma hartzen du. Hau izango litzeke kapulua, eta gainontzekoak petaloiek. Eta ero mozzarella zehunga, gainetik apurtuta? Bai. Zeola. Hau hona dago, eta olagarroa. Olagarro sopataz hitz egiten hasi garela, olagarroa eta hitz egingo du orain. Eta kasu honetan, Galizian zer gertatzen ari da, olagarro eskaera handia dagoela, eta ez direla, iristen, bertako olagarroa, eta hori askoten esaten da, Galiziko olagarroa kanpoan jaten da, eta bertan jaten dena kanpokoa. Gauz askokin. Gauz askokin, hori da. Arkumeakin hemen bertan. Bai. Ze pasatzen da, olagarrua demanda handia dagoena, urtero 1.800 tona olagarroa harrapatzen dituztean, baina eskara iritsi ez, eta kanpotik 19.000 tona eraman behar izate dituzte bertara. Eta gaina nongoa da gehien bat, Afrikatik. Ezberdina zein da. Manuela kontatu zigun, hemen olagarroak normalean nekorak eta olako mariskua eta jaten du. Torreatik eta zaporian nabaritzen da. Afrikatik egartzen duten olagarroa ez da arroka tartean egoten, hori egoten da area artean, eta jaten duena beste jaki batzu dira. Orduan, gu adituak ez gara hortan, nik beti entzun izan dut, eta gure hemengo olagarroa hobia dela, baina gehien bat jaten duen dietagatik, elikadura. Elikadura eramaten duenagatik. Arroka artean jaten dituen, krustazio horiegatik eta beste ez dela, baina jatetxeetan da saltzen dizute hemengo olagarroa izango basa moduan, kanpoko olagarroa presio nabaritzen da, eta dakienak esango du zaporean ere bai. Orduan, zuek horietakoa baldin bazaete idatzi txorienea.eite.eus eta ea nabaritzen duzuen bertako olagarroa ero kanpokoa dan. Eta hori, Galizian gertatzen nahi dana. Hemen beti esaten da, Euskal Herriko arrain onena Madrilen jaten da. Hartu, hemen itxasontzirik kamira eta kamirian egunian, goizian bertan, Madrilen. Ordaintzen dutelako. Hoxe. Taka. Balioan jartzen delako. Bai, ez dizut. Hemen txen, ikusten duzuen bezala, burrata barrunda honontan, kuiatxo lamina edo xafla hauekin inguratu indeu eta hemen irikiera batzuk utzi dizkiogu zertarako beste kolore bat sartzeko. Kasu hontan pipermorroa. Hauek erditik zatituko txu, hauek ere malguago izateko, eta txak, barruda nahi eran, ez beldurrik izan. Esan nahi nuke, gorria, ez da, gaur
horia ez da horia bez, da piperrek eta, azkenean, eta hemen ezak duen, piper morroa barietate berdina da, da heldutasun puntu ezberdinak. Hasieran horia da, baina hori gero gorri bilakatzen da. Orduan, jasotzen den sasoian arabera, kolore bat ere beste, baina bestela, ez da lehen ostiralen hemen zein zen horia sartu zuen, ez zeukan itxura bat, lolik hori bat sartu zion hor piper mino bat horia zegoen, eta zeukan itxura bat esateko modua, txikito jaten bana uneri ikusiko. Bai, eta gaina gorri irudikatzeu pikanteak, baina ez du zertan, Ez du zetan, aji horia, txorien erabili izan dugu, aji hori krema, aji horiak erabili izan ditugu baita, eta neko gorria zirela. Aje latza utzitakoa da txontan. Bai. Bueno, olagarroa, eroitxoen, honek zeba zartzen duen? Bueno, venga, guazen lonja Manuelara eta utzi niri pipermorro guzti hauek bertan txertatzen. Baiz, hau prestatzia errez askoa da, gure seme alabak, edonok eiteko modukoa da, oso komodoa, etxean eukiteko, iraungitza da luzekoa, eta momentu batean, olagarro sopa, krema, goxoa. Obradoretik, benetako lonja Manuela etorri gara. Hemen da zuen trasto guztik eta, bueno... Arrantzako tresneriak eta benititugu otarrak eskuz, puskatzeiana konpondu eta, arrainare jarri bere lekutan, restaurantera eramateko, eta hau da gure laneko lekua. Eta laneko sukaldetxoa. Bueno, sukalde zar badakau hemen, lagunekin datortze genen, nekora batzuk egosteko, eta, gutixi batzuk jateko hemen. Bueno, gutixia gaur, olagarro sopa da. Hori da. 5 lagunentzako, nola ze egin? Bueno, rasilloa dira bat, pertsonako bat. Eta 300 ura. Vale, orduan. 300 litro terdi ura. Hori da, litro terdi ura. Nahaztuko gehituko deu, hotzian. Hotzian nahaztu behar da, vale. Eta hidratatze deu pixkatian, hotzian, eta gero zutan jartzen dugu. 10-12 minutu irakiten. Hori da. Bueno, guazen aurrea. Lagunduko jazu? Baina, errex, ez? Errex. Beri hortan. Oso azkarra, nutritibua. Zaila, benetan, ni zenbat urte gona izen txorienen esaten, olagarro sopa. Bai, eta nahi nun zuri hori... Fuertea, espirita hori nuna esate euskeran. Hori kendu nahi nizun, Bueno, usainak inatea jazu, zaporea gero... Zaporea, esango jazu. Usainak jazan. Erra do. Laugoa. Lau, eta azkenekoa. Vale. Eta gero, goiarakin ez? Hori da, naztu. Eta pixkat hidratatu? Hori da, hidratatu, pixkat ligatu. Testura pixkat zehatzeko, gure zutan jarri baino leno. Eta zutara, ez? Bai, guain zutara. 10-12 minutu, zutan jarriko dugu. Bueno, ontsi gatoz atira. Eta probatu? Lasai. Horrengoz gure sudor zulok. Hoi egon zien, kosatzen. Misterioa dauken guziek gehiago balio baita. Jak. Misteria honek ez dauka misteriai. Tita, bete? Misterioa baino gehiago, nik uste aholkutxo batzuk. Gatzean ondu, pikin bat. Bai. Piper beltzean ere bai. Albaka osto batzuk. Jak. Eta guain zure galderari erantzungo diot, mozzarella tartean sartuz. Amigo. Osa, hemen bitarteetan? Mamurtu eta tartetan sartu. Eta gero, hau ere, hortako datu, ez? Hori, bigarren zatin. Labean daun, bigarren zatin emango diogu. Zergatik, gazta behin sartu deunen beretokin onako olio zoragarri honekin igurtzi deunen edo bataiatu deunen, zilarrezko paperakin edo aluminiozko papera honekin itxiko du bandeja edo erreteilua eta labera doa. 30 minutu. Eta gero? Bai, papillota ez, baina, bueno, izango litzateke azken finean antzeko parezido. Bai, gabe egingo genuen, egingo aldana da, gaineko atxigortu ero eta gehiagit azpikoa ondo eginez. Orduan olakoetan, onena da... Itxi eta ordu erdiko egosketa emango diogu. Jarraian labea irikiko du, kenduko diogu papera, gaineko onako aluminiozko papera, botako diogu gatza pixkat, olio zoragarri hau gainetik beste pixkat, eta beste ordu erdi. Guztira ordu beteko egosketa. Eta gero,
Bueno, Lonja Manuelan dastaketa hemen misterio bezala utzi diguzu, baino onena ere. Baina, hau dastatuko du baita. Bai, zuk dastatuko zenun ba. Nik ura bai. Amigo. Nik hau bai, etxen emarko duzuzuk. Bale. Eta zu nahi bazuek etaria gerturatuan, Lonja Manuela, eta atzien baten ere badokate. Bueno, olagarroen adiera, bitu, olagarroa beti erabiltzen da ez, lanez lepo gaudenean, da, olagarroa bezala 8 beso behar ditugu, ero galduta zaudenean, ez dakizu olagarroa bezala garaje batian da hori, ez dakila izian nundi juten dian. Ba, hori gertatu da nun, eta Miamin itxasoa egon, eta olagarroak hartu zirelan olako garaje batian, kotxe artean, olagarroa. Eta olakoak ikusteko etorri gaenez, nola da gure zerrenda, hemos nacido para ver... Bueno, 11, 12... 11, 12, beste badokat jaionek. Konzentratzeko taberna bat, armatu mendute Japonen. Zer da? Nun? Japonian. Zuak izo, telelanak jendia etxian ez da izo, telelana eta askotan kontzentratu ez, oskailua bertan daukazu eskura, bizilagunak ate joka, ez dakiz zer da, ez da bilela, erosata ematero. Bueno, Japonian asmatu momentute, taberna bat, 10 lagun besterik sartzen ez dienak, eta han, pareta trinkoen artean ezerrentzuten ez dana, daukazu wifi-a, interneta dana daukazu, eta zu sartzen zaenean, esan behar diozu, sarreranan, zenbat lan daukazu neiteko, ez? Zenbat hitz bete behar dituzun, ero zelan egiteko. Eta ordu betero etortzen zaizu tabernakoa, eta irakasle izango zen moduzaz etxeko lanekin, eta hartu, eta, zu lana bukatu artea handik ez zitzara atara. Ja, hori etxeko batek itxizu, eta aize hartzea bialtzu. Kanpokoa danez, karo, lotza ematen dizu. Hausardi gutxi. Eta gaina ordain ditia hortako, nire baldingo nuke hoi. Funtzionatuko aluke olako zerbaitek hemen. Olako taberna batera joan, eta gaur etxeko lan moduan dauzkat, biharko bete behar ditut, ez da gizen bat, impresor, ez da gizen. Eta hoi bukatu artean tabernako dolen zure gainean. Hemen ez luke funtzionatuko, bakizu zergatik? Bota. Euskaldune benetan langilea delako eta gaina zuzena. Bueno, hau esan bezala, ordu erditxo bat labera, eta gero kenduko digu papera, eta emaitza zuzenean dastatzera, ez daki Lonja Manuelakoa, baino lehen dastatuko duen ez. Nik ikusi nahi zatxo dastatzen. Venga, guazen. Bueno, Manuela, holan, begibiztara, eta usaimenakin, itxaski krema dala esango nuke. Itxura horrena dauka. Ez da, nik behin probatu nuenan zekusik ez dauka. Posten naiz, hori nahi nizun demostratu. Olarru sopa jan litekela, usaini gabe, goxo, arrain sopa baten itxura emate zaio, baina olarruana da. Eta 10 minutuan, prest edozein... Nondik atara zu errezeta osuk? Errezeta tradizionala, sumaitikan esango du, baina gure ikutsuarekin. Ikusgarri benetan, pikante puntuarekin, baina olagarrua nabaritzen da, baina ez da hola esatuz ez da nabarmena. Eta usaina da, marisko, arrain sopa, pizkat mezkla dakadanana. Eta aina krematxu da, Bai. Sopakuan testura ogia hori, toke hori. Kolore hori ematen dio sopakuak, bai. Ikusgarria da, benetan, eskerrik posten espila bat. Eta gaina, nik gu telebistan askotan zaten du, gaur egunera moldatu, ze gaur egun, kozinatu jendiak ez du egin. Ez, jo eta gutxi jo. Nahi dituzte olako gauzak. Bai. Gure betiko saporiak, errez prestatzen dana, eta sekretuik gabe. Hemen, ez hautzik ez ezer. Ez errez. Dara naturala. Naturala, bertakoa. Bertakoa, 15 minutuan prest, eta nutritiboa gainaz, proteina, edozein pertsonantzako, edadetua, umek. Azken gauza, Manuel, jendia hori ja bestalde negongo esaten, nun lortu dezakegu gau, nun probatu aldu, nun erosi aldu? Bueno, web horria dakau, Lonja Manuela, eta horra aldu jendiak erosi. Bai, eta gero dendetan badakagu. Hemen getarin den. Bai, hemen urbil, baina mendik kanpo bate-batean nahi bau, web horria dakau Lonja Manuela. Eta hor ikusi dezakegu zein gehan eta zer egiten dugu. Benetan, plazer bat izan da, eskerrik asko produktu, eta niri ja mito bat erori zait. Bai. Olarru sopa, zora. Eskerrik asko, Zigor, tortxagatik.
Bueno, ba, listo. Zurea ikusita guain, ona ez? Oso ona, eta ez da bakarrenik esan da, lantalde guztia ikustatu zitzaion, da benetan, bueno, ba, etxean eukiteko lan oizian, ez daukat ezago hori egiteko, pop, berotu, eta zaporeari dagokionez hola nabardura bat hemen azaltzekotan? Arrei sopa bat hola zaporeakin. Aha, Testura, kolorea dena da, nik, eta azkenean, osagaiak ikusita hori da, arrei sopa bat, sopakoa eta dana botatzi eta da gure arrei sopa, baina dauka hola arroan puntua hor, eta ez da fuertia inundik Zumaiako hola arro sopa probatu duzunentzako, ez dauka ze ikusi. Hau oso fina benetan, erra, eta, bueno, nik uste dut, gure txian, txikiak eta jandut eta txikiek umeek, pila gustatu zitzaien. Inventua. Gure txera etorri da geratzeko. Osongi. Bueno. Eta hau, Mariaz Kurrena, hau ere, lehen esan duguna, begietatik sartzen da, eta hau lagun artean, mai erdian jartzeko. Zoragarri. Zoragarri. Inorea, hasi nahi bazu. Ez, itxoin guztut. Hemen, esan duguna, aukin du ordu erdi aluminio paperarekin. Ba, ikusiko duzu. Kendu dio. Irudiak hortxe dituzue. Txorien ez dago sekreturik. Ez dago sekreturik ez. Bueno, sekretutxon batzu baditu bai hori xilpe, baina tira, gure arten bakarri gelditzei. Baina horrek, ona daukitea sekretu batzu jaio, Bueno, zu, bai, itxingo izatut, itxingo zaitut, baina... Esan diazu ez itxoiteko? Ja. Tita, ona. Ondo geratu daina, Eta gaztarekin eta, kombinazioa... Erra. Mo. Hola rusopa, güey. Hola rusopa, otra peluda, güey. Babida, ideia bat izan dut. Lonja Manuelako onako sobretxoak ekarritzezun hontan, holaxe, bote pronto makizaz perristatu dezakegun. Bota? Patata eta olegarro mokadutxo bat. Eta nola ingo duzu hori? Babida, hortarako hemen dozkegunak die, olako patata batzu dagoeneko egosita da denak. Hauek egosi ditzakezue patatak normal esaten dena, edo bestela poltsatxotan etortzen die mikroin laben itxeko. Beraz, pausua jarraitu, eta listo. Eta pausuak ere jarraitu behar die, Lonja Manuelako olagarru sopa egiteko. Sobretxo hontan jartzen dizue 300 mililitroko sobretxo bat. Beraz, lehenengo eta behin, sua piztu deu, baino hemen dauzkegu 300 mililitro hotza, eta bertara botako deu disolbatzeko. Txaka. Arto almidoia bezala jaione Mariz Kurrena, ezta? Hotzean disolbatu eta gero berotu. Eta, sobrea bezain, ireki bezain pronto ja olagarru usaia. Vale. Sudurrera. Oain, bizitzaren misterioa, errezeta honetarako esfera batzuk ingo ditu. Kabiar itxura emango diogu. Eta horretarako zer behar deon, agar-agar gelatina. Indezak ez nahi baduzue bestelako xaflakin, baino esan, esango nuke neurri hauekin aterako zaizue. Honek 10 minutu behar ditu egosten. 8. minutun botako diogu 2 gramo agar-agarra. 2 gramoko behar die 250 esan nuke likidoa. Beraz, honek 8 minututan murriztuko dunakin, gutxi gora bera hortzen ibiliko geha. Orduan, hau irakiten utzi, gehituko diogu eta jarraian honako biberoi batetara ustuko du, bai? Agarra zer den ez dakizunentzako alga bat da, alga honek egiten duena da, loditu. Gelatina puntu ematen dio dana, gelatinizatu egiten du, eta bestela xaflak ere dituzu. Baina agarra dukana da, kozinatu behar dela, 2 minutu beti. Hori da. Beste ohar oso garrantzitsu bat. Esferak itxeko gelifikazio hontan behintzat esango nuke honako agar-agar honekin behar deuna da olio hotz-hotzotza. Hortan, zertan oinarritzen den sistema hau, honako txantxa batzu botatzen dizkiogunean, harremanetan jartzen denen epela hotzarekin, ingo dio olako pelikula bat gainen, eta beraka jausiko da, eta hor geldituko zaigu honako perlatxo hori. Orduan, ez dakit ulertu duzuen, ez duzuen ulertu, baina tira, bai, venga. Demagun honek 8 minutu daramatzala hemen egosten, demagun. Agarra bota. Agarra. Nasi. 2 minutu, irakiten gehiago, ez?
ondo disolbatzeko. Horrekin, ingo zan, ostutzen denean, geratuko zen gelatinosoa modu. Gogorra. Gehiegi pasabagea, epeltzen utzi behar dugu, gutxi gora bera 21 minutu. Pasagarela eta gehiegi trinkotu zaigula, ura epeltzen jarri eta bertan sartu biberoitxoa eta listo. Vale. Orduan, hau izango zen, agarra eta nasketa ja ondo egin da, vale. Olio hotza. Ekilore olioa? Ero oliba olioa, ose erabiltza? Olio bat. Esan behar nuen merkena, baina gaur egun... Olio bat. Bai. Olio bat, vale. Eta gaina sustatu behar dugu ere gertukoa, Nafarrokoa. Orduan gaur egun ikuste balioan jarri beharreko asuntua badela. Perfectoa. Eta oin tantak, ez? Bat. Anananan ez, hemen. Txapa. Baina nola, dilistatxoak ematen dute, Txaka. Bai? Eta minututxo bat utzi behar da bertan. Hortxe, gutxi gora bera. Jarraian, koiaratxo batekin, honako bitxadera batekin, nik txiki hau dauket, egi esan... Hortzarako dira gaina hauek, ez? Ez baldin baduzu ez da dezer gertatzen. Koiara batekin atera eta listo. Uretatik pasa berdi. Hortarako hemen daukegu ure hotza, garbitu, eta gero platera batetara atera, eta hau izango litzateke emaitza. Bai? Dilistak? Itxura, kolorea... Mariaz Korrena, dilista kolorea baukate, gutxi gora bera. A ber, pixkat. Hau izango zen, olagarroa, nola da, Galiziarrera olako dekonstruzio antzeko bat? Ez. Ez, patata erabili behar duzu, piperrautzak erabili behar dituzu, olagarroa daukazu, a ber, esate bat. Lonja Manuela erara. Vale, etxo. Mariaz Korrenaren ikutuarekin. Hori da. Noski. Eta behin patata daukegunean, da hemen olako txiki batin. Jak, hau izate platera hundieta jakie. Hor. Bueno, baina holako 10 jartzen di normalen. Horrati da, hau da aurkezpena. Hori da. Jarriko dizkiogu batzu gainean, eta hemen ere komeni, zehozerekin ateratzea eta zulutxo bat itea. Hau ez bota, Pintxoleiak eta baten jaioena... Bueno... Ojo, Manuela, itzingo du, Nahi izan ezkio, bitu, ni bauket errezeta. Eta ero piperrautze eta oligo olio txor da. Eta gatza, hemen. Puntazo. Gustatu zait. Hortxe. Ordan bakizu, sobratzen basaizu egunen baten, sopain lonja Manuelako, olarro sopain. Sobratzen basaizu gero, erabili gelatina mat, eta errezeta. Ibili garela sustatzen ez dela bota behar ezer, almen aukera bat. Hau da ere, norbait txunditu nahi duzuela, eta esan, gaur demasako mokadutxoa jarriko izan. Bai, ni bintzat, gaurko bi platerak, begitatik, bai ero bai. Eta hotik, zer esanik ez. Seguru baietz. Eta baina azken ukitxuen berde puntxu bat jartzeko. Errukula osto batzuk. Bai, bat, obio, ikusiko deu. Jaka. Baitxo. No, bat topa du. Venga. Jak. Zuegatik, Manuela zugati baita ere, eskerrik asko, plazer bat. Eta, a ber, zemutu. Hori da, bihar arte badakizu, hemen izango garela txorienen beste hainbat proposamen esanguratsukin. Muxu bat. Una, benetan, probatu hau. Hori, bihar arte, bai. Oska bat inotek. Ah,